Partidu berezia, taldia oso dinamika honian zetorren, orduan bildur pixka baita ere emate zigun, badakigu Bartzelonak ze maila dakan, da beti dakazu bildurra, Bartzelonan kontra jokatu ondoren ze sentsazio gingatzezean, hortigan aurrera datorren horrentzako. Eta egia esan, partidu borobila atera zen, guk nahi genuen bezala eraman genuen partiduan erritmoa, eta zaletuak hartaleku bete intzuen, hasi ezin dugu eskatu. Oso momentu politia, azkenen ni aspaldi etorren izan, ondala 8 urte, egoera etzan oan daun berdina, eta egia esan momentua disfrutatzen, taldia gorakada handi bat eduki du, eta nik uste disfrutatu beharreko momentuk diala, bizi beharreko momentuk, zaliak baita ere taldiakin gerozta jende gehiago da animatzen, hor elkartasun bat da sortzen oso berezia, da egia esan oso politia da. Irun beti izan da eskualoi zaletu asko eukitun hiri bat, handala 25 urte badakigu dano Europako txapelketa horrekin ze boom eukizun, gero egia esan asko bera jetxita zeon. Baina nik uste berriz ilusio hori piztu dela, azken urtetan gorakada nabarmen bat zeon, da urten batez lehenengo itzuli horrekin nik uste jendia desente engantxatu dela berriz hartalekura etortziaz, eta egia esan oso polita da, gradak partiduro beteta ikustia, minuturo zaleak animatzen daudela, uneoro taldiai bultzaka, eta egia esan hori oso berezi. Gakoa hori dela. Oso defentsa maila hona ematen nahi geha, Asoa Ligako zuk esan bezala defentsa ikan honena da. Eta aurten hortan baita aurrera pauso bat eman dugu. Jakobokin oso argi daka beak ze defentsa mota nahi duen, ze lan mota nahi duen, da egia esan aurten gehitu dian pieza berri horiek, bai Pako, bai Tom, asko eman dio defentsa honi. Eta egia esan, defentsa ondo da honen portero asko geratzeu eta dana errexago. Nik uste kasi urte perfektua idala izaten, gutxi gehiago eskatzia da, hola. Guk itiakan bakarra da lanian jarraitu, baina hoxe lehenengo bueltan bigarren ingenuen, Asoal kopan finalea iritsi ginean, Errege kopan aurrea segitze dugu, dakau beste kanporaketa bat. Nik uste gauzak oso ondo gaila egiten, eta gu behintzat saiatuko gara bide hortan lan egiten, eta urtia alik eta ondoen bukatzen. Ni beti saiatuko naiz momentu hau ez izatea segula honena, beti itxoin beste hondikan gehiago daola. Jonazko be bat daola pentsatu nahi dut beti, lanen jarraitu, alik eta honena eman taldiai alik eta gehiena emateko. Eta hori, inoiz ez konformatu eta ez gelditu Jonazko honena hau dala, oraingoa dala. Beti dago zer hobetu, beti dago zertan lan hain, eta alde hortatik nik uste beti dagoela Jonazko hobe bat etortzeko. Egia esan, etor nintzen lehenengo egunetik sentitu hemengo babesa, hemengo maitasuna, hemengo jende guztiak beso zabalik hartu nau, da ni hori zuk esan bezala, hori jotarra izan arren nire badakatalako zerbait Irunekin, azkenen urte asko dira hemen, da, sentimentuak sortzen jute dira. Gunei zailena, talde bezala, igual, Santanderren playoffa jokatu genuen urte dura, nik uste klub osua zakala esperantza asko jarrita Asoa Ligara bueltatze horrekin, da egia esan urte zaila izan zen, asko kostatu zitzaigun bai playoffeta iristia, eta gero playoffetan final aurrekotan partidu hori galdu genuen. Gure aukera danak pikuta juntzian, da egia esan momentu gogorra izan zen. Gero pertsonalki beti dazkazu urte hobiak, urte txarragoak, lesioak, kantxetatik kanpo denbora, horrek eragite dizu bueltatze zeanen zure honenen egotia. Baina jakin behar da baitaren momentu horiek aguantatzen, ahalik eta ondoen pasatzen, da itxo egiten momentu honetaz disfrutatzeko. Eta momentu honak, nik uste bat oso ondo gogoratzen naizela eta oso garbi dakatena da 2016an hemen jokatu genuen playoffa, Asoa Ligara bueltatzeko partidu hori.
uste lehenengo aldia izan zela hartaleku beteta ikusi nuna, eta egia esan oso oroitzapen ona azkat partidu hortaz. Erronka pertsonala baino gehiago hori, taldeko erronkak, talde bezala pentsatzen nik uste gehienok, eta buruan dakauna da hori. Europa gerozta gertuago edo gerozta realagoa dela behintzat. Urte hasieran inor gutxi pentsatuko luke puntu horta iristea genunik, baina ja kasi 20 partidu jokatu ditugu, denboraldi bukaera iristen nahi geha eta oraindik bigarren gaude. Orduan nik uste Europaz hitz egiten hastia badakaula, inongo konplejoi gabe, erakutsi dugu hor goian eoteko moduko taldia badakaula, eta zergatik ez oan pixkat helburu bezala jarri Europako postu horiek harrapatzea. Saiatuko gala gure honena egiten eta behaiek badakigula behaien honena emate dutela partiduro, kanpoko partidu askotare jendia mugitzen ari dela, orduan ezer gutxi eskatzia dakau gehiago. Jarrai izatela oain arte bezala, guk oain arte bezala jarraituko dugu. Momentuz, ja urte asko da magizkit hemen, lehen esaten dizuna, alako sentimentu bat badago irunekin, taldiakin, kolore horiekin, eta renovatu nun momentuan esan nun, nik hemen gehatu nahi nula bidasoa handi bat ikusteko, bidasoa Europan ikusteko, eta ni bidasoa horren parte izateko.